Durangaldea maite dugulako kanpainaren bitartez, Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundiak LZP-aren bitartez inposatu nahi diguten eskualdaren eredu kezkagarria agerian utzi dugu, azken urte bi hauetan. Hurrengoko asteetan zehar, kanpainaren barruan Durangaldeko mankomunitateari buruz dugun iritzia eta ekipamendu eta zerbitzuen inguruko hausnarketa eta eredu alternatiboa plazaratuko dugu. Durangoko Merinaldeko amankomunazgoa gaur egun Abadinok, Atxondok, Durangok, Elorriok, Jurretak, Izurtzak, Mainariak eta Zaldibarrek osatzen dute zerbitzu eta jarduera batzuk komunean egiteko. Hondakin solidoak bildu eta tratatu, gizarte zerbitzu batzuk, kirol instalazio batzuk eta trebakuntza okupazionala eta enplegua. Lehenik eta behin, eskualdeko udalerri guztien parte hartzea bermatu behar da. Bigarrenik, mankomunitateak eskaintzen dituen zerbitzuak berrantolatu egin behar dira. Egun egiten den kudeaketa eskaza baita. Mankomunitatea eskualdearen orainaz eta etorkizunaz arduratu behar da. Alegia, erakunde politikoa izan behar du. Bertan eskualdeari dagozkion kontuak eztabaidatu eta herritarren borondatea jasoz lurralde antolaketa, kultura eta gizarte ongizatea landu. Herri biziak eta aktiboak nahi ditugu. Herri guztiek bere nortasuna garatzeko ezinbestekoa dute herri ekipamendu minimoak edukitzea eta oinarrizko zerbitzuak eskaintzea. Eskualde mailan antolatu eta kudeatu beharreko zerbitzuak ere badaude. Horregatik, aipatutako zerbitzu eta ekipamenduen kokapena, banaketa eta kudeaketa egokienak adosteko ezinbestekoak iruditzen zaizkigu eskualde mailako akordioak. Eta zer esan eskualde maila baino goragotik inposatzen dizkiguten azpiegiturei buruz. Beharrezkoa da eskualde mailako antolaketa egoki bat, benetako behar izanaren neurri aztertu ondoren ahalik eta kokapen eta neurri egokienak erabakitzeko. Printzipioa izango da oinarrizko baliabideak esku eta interes pribatuengandik babestu behar direla eta hobea dela kudeaketa publikoa kasuotan. Era berean baliabideok kudeatzeko eremu egokiena eskualdea delakoan gaude. Zergatik kudeatu baliabideok eskualdeko egituraren bitartez? Udalek aukera dute herri osoko elektrizitatea, telefonoa eta internet zerbitzua kudeatzeko. Zergatik ez dira elkartzen Durangaldeko udal guztiak horniketa kontratua dano batera negoziatzeko?